farolaren batekin joko duzu alakoren batean, Julen. Ai, pasioan eta irakurtzen, altxa begiak liburutik. Eskerak ni baino gehiago ilustratzen denik dagoen auzo honetan. Arratsaldeon, Kristina. Eta zuk, zenbagarren buelta duzu Loreren dara? Goizean ere potxo betetek ikusi zaitut eta orain berriz ere? Hori da landare polita hori. Zure etxean ez da landare faltarik izango. Zoragarria bai, ikusi eta erosi izan da kontua. Atarian jartzeko modukoa iruditu zait. Horren beste landarerekin nerea baina apainagoa izango duzu etxea. Nik landareak iskina guztietan eta zuk liburuak. Ziur nago komunan ere liburuak dituzula, ez da? Bai, hala. Liburutegitik ala? Bai, asteroko buelta. Honezkero ez da zuk irakurri gabeko libururik egongo liburutegian. Bueno, gero arte. Agur bai.